Aukeragune hau, Errekalde, Ametzola eta Irala auzoek bat egiten duten inguruan kokatzen da. Larraskitu errepidetik trenbide etorbidera artean. Gaur egun, Febeko linea lurperatzeko lanak egiten ari dira. Amaitzean, 3 auzoak lotuta geratuko dira eta bulebar berde bat sortuko da. Esparru honetako aukera, bertan dauden eraikin industrialengatik da. Horietan ez dira gauzatu indarrean dagoen plan orokorreko aurreikuspenak. Plana eraikin zaharrok bota eta etxebizitza berriak egitea baitzen. Morez markatutako eraikinek, ondare industriala direnez, balio handia dute. Horregatik, aurrerakin honek, haiek kontserbatu eta berrerabiltzea proposatzen du. Loft motako etxebizitzak egiteko, enpresa hazitegiak garatzeko, profesionalek lantokitzat erabiltzeko eta abar. Gainerako eraikinak, hau da, kolore horiz daudenak bota ondoren, antolamendu berria proposatzen da helburu bikoitzarekin. Errekalde eta Ametzola auzoen arteko hiri egitura iragazkorra egitea, eta espazio libre eta hornidura berriak lortzea ingurua leheneratzeko. Bulebar berria, esparru honen ardatz nagusi bilakatuz, auzoak lotzen dituen hiribidea izango da, ardatz komertziala eta jarduera ekonomiko adimentsu berriak garatzeko gunea. Diseinu honekin, 2 pasealeku berri sortuko lirateke Errekalde eta Ametzola lotzeko.